Bueno, ni lehen da bizi esan nahi zuet, urduri xamar nahola, zen ez nago itxuta olako foro onditan hitz egiten, eta barkatuko dira zuen, momentu batean ideiaren bat bizkat trabatzen baldin bazait, Vale. Bueno, nik peilok esan duen horri helduz, nik uste, limurtzen ditugula, edo limurtzen saiatzen garela bentzat. Eta horretan, azkeneko urtetan aldaketa ondi xamar eman dugu. Ez dakit atzo Saratxagak esaten zuen salto ondietako bat izan den, ala izan den horlako etengabeko hobekuntza horietako bat, edo ze izan den, baina bueno, aldaketa bat eman da. Eta nik kontatuko dizuet pixka bat, zein izan den gure esperientzia azken 3 urte hauetan. Gehieno badakizue, urte desente eramagula barnetegitan, gure gana datozen aur taldeak atenditzen, eta beraiekin datozen irakasleak ere bai, eta nik esango nuke emaitza politak lortzen ditugula. Talde gehienekin lortzen dalako, egonaldiak irauten duen bitartean, erabilera handitzea. Aur gehienekin, ikasle gehienekin lortzen da ere, euskera esperientzia atsegin batekin lotu dezaten, eta gehienetan ere lortzen da, esperientzia ondo pasatzearekin lotzea. Baina gure buruan bazibilen horre kezka bat, azkeneko urte hauetan, eta kezka zen, gurean ematen zen aldaketa hori ez ote zen oso azalekoa. Azalekoa eta iraupen gutxikoa. Hau da, erabilera handitze hori ematen zen, egonaldiak irauten zuen bitartean, errefortzo hori ematen zen bitartean, baina gero, poliki berriro, eskolara itzultzen zirenean, kasu gehienetan bintzat, erabilera lehengora joaten zen. Eta inpresioa genuen hori gertazitxekela, gurean ematen zen aldaketa neurri batean bintzat behartua zelako. Eta zergatik zen behartua, gui biltzen ginelako, aurren atzetik esanez, zu mesedez, egintzaz euskeraz, haizu barnetegian zaude, badakizu hemen euskeraz egin behar duzula, zuzuri aldizu esan irakasleak zertara etorri zaren hona, antzekoak, ezta? Eta alako baten erabaki genuen, hori aldatu egin behar genula, eta ez genula horrekin jarraituko. Zer gertatu zitzaigun? Sensazio izan genula, alako batean esku utzi geratzen ginela. Eragiteko genuen armarik handiena galtzen genula, eta ezer gabe geratzen ginela, eta orain zer. Hori egiten ez badugu, nola? Nola egin dezakegu? Eta horrelako zalantza momentu pixkatxo bat orekatzeko edo neutralizatzeko edo, gure bulegoan bi esaldi handi jarri genituen horman. Eta lehenengoak ziren, atzo Josunek erabili zuen, lehenengoak ziren. Betikoa egiten baduzu, betikoa lortuko duzu. Hori zen lehenengoa, hola, noizbenka oxigeno pixka bat hartzeko. Eta bigarren azioen, probatzen duena badaki, eta probatzen ez duenak ez daki. Eta proba batzuk egiten, eta zer gertatzen zen? Ikasleekin zetorren irakasleak, astelenean bererekin hitz egiten genuenean, eta esaten genionean ze egiteko asmoa genuen, edo zintzen gure filosofia, esaten zigula irakasleak. Gure hauekin jai daukazu, Hauekin gainean ez pasatu dute, ez duzu ez etxore lortuko. Imposible, hauek ez dute egingo. Eta esaten genioen, bigarren esaldi horretarako zegoen, probatu dezagun. 5 egun dauzkago, ikusi dezagun, zer gertatzen den 5 egun hauetan, eta ostiralean baloratuko dugu. Eta zer gertatzen zen, ostiralean konturatzen ginela, erabilerari zegokionean behintzat, lehengo emaitzak gutxienez lortzen zirela. Eta ez bakarrik hori, askotan hobeak. Eta gainera giro erlajatuan, eta giro goxo batean, ze atzetik ibiltze horrek eta etengabe atzetik ibiltze horrek badakar bere tensio eta giro zapuzte bat. Hori izan zen lehenengo pausoa. Garai hartan ere, nolegatik haize berri batzuk iritsi zitzaizkigun, Eluiarko aholkularien laguntzera izan genuen horretan, eta konturatu ginen, urtetan, ibilia ginela, barnetegiko muinean, hor erdian, ardaz gisa, erabilera jarrita. Hortxe genuen hizkuntza, erabilera, eta dena horren inguruan, eta erabilera neurtu, eta hau, eta beste. Eta iruditu zitzaigun, erdian, erabilera jarri beharrean, agian egokigoa izango zela, pertsona jartzea. Orduan, erabilera kendu genuen erditik, eta jarri genuen erdian, pertsona. Eta pertsona esaten dudanean, eta hemendik aurrera pertsona esaten dudan bakoitzean, gogoan izan, 3 planotan ari naizela. Ari naizela, ikaslea, norbanako gisa ikusten, ikaslea, taldea,
eta talde horretan sartzen dira ikasleak, sartzen dira beraiegin etorritako irakasleak, sartzen gara gu ere, eta dagoela hor irakaslea, beste norbanako bat, ikasleekin barnete iratorri dena, hori ere persona, Hendik horrela, persona, 3 plano horiek dira. Orduan, erabaki genuen erditik hizkuntza kentzea, eta erdian hiztuna jartzea. Erabaki genuen euskera inporta zaitetik, zu inporta zatzaizkitera pasatzea. Gu nahi genuena zen, persona horrek, horatu, persona taldea, sentitzea, irakasle honi euskera inporta zaio, baina euskera baino gehiago ni inportan atzaio. Edo gu inporta gatzaizki, ezta? Horretara iritsi nahi genuen. Konturatu ginen, etzela nahiko guk hori pentsatzea, guk hori egin nahi izatea, edo guk hori transmititu nahi izatea, benetan hori etzen garrantzitsua. Garrantzitsuena zen, ark, persona horrek, sujeto horrek, sentitzen zuena. Hori zen benetan garrantzitsua. Eta horra iristeko, 3. esaldi bat jarri genuen, gure bulegoan, hau nolegatik iritsi zitzaigun esaldi bada, eta esaldia dio, agian ahaztuko dute esan diezuna, baina ez dute inoiz jarriko nukenik, ahaztuko sentiarazi diezuna. Eta hori jarri genuen hor, erdian, eta ziginen horren inguruan, lanean. Eta konturatzen ginen salto handi bat ematen ari ginela, ze guk eman nahi genuen saltoa zen, hainbeste denbora egon ginen guk nahi izaten haiek euskera egin zezatela, eta orain pasatu nahi genuen hortik, guk nahi izatetik haiek euskera egin nahi izatela. Eta hori salto handi xamarra zen, eta hor izan ziren zalantza gure artean, egin gero aurrera, nik kontatuko izan gertatu zena. Hasi ginen aldaketa batzuk egiten, lehenengo aldaketa egin hona izan zen, gu gure irakasle pulpitotik nolabait jetxe egin ginen. Jetxe ginen eta jarri ginen beraien parera. Personatik personara komunikatzen hasi ginen. Personarekin, taldearekin, irakaslearekin ere, botere harreman horizontalak erabiltzen eta lantzen hasi ginen. Gu lehen ere protagonistago ginen, eta gure protagonismo hori pizkatxo bat gutxitu, eta haiei protagonismo gehien baten saiatu ginen. Gu lehen baino gehiago entzuten ere saiatu ginen. Haiek gehiago hitz egin dezatela, gu gutxiago eta gu gehiago entzun, benetan interesatzen zaigulako haiek esateko dutena. Eta konturatu ginen ere, ezin genuela pertsona inolaz ere juzkatu. Ezin genuela baloraziorik egin. Persona onartu behar genuela eta errespetatu behar genuela, noski. Inkondizionalki, inungo baldintzarik gabe, guretzat simpatikoa izan ala ez, berarekin ados egon ala ez, ez dakit, bere iritziak guretzat zuzenak izan ala ez, berdin ziola. Hor zegoen persona eta hori inkondizionalki onartu behar genuela. Ze ordura arte, askotan zebilen gure buruan, eta baita hauan ere, eta barkatu gehiago espresioa, baina pentsatzen genuen, jode behira ze kabroi aurro, euskeraz behira ze ondo egiten duen, eta alare gero, lagunekin ez du egiten. Edo ze kabroiak, talde untakoak, behira, ze ondo egiten duten haien artean, eta gero dira, bakarri daudena ez dute haien artean egiten. Eta noski konturatu ginen hori etzela hain simplea. Ze, persona hori, eta hizkuntza lotzen zuen aria, ez zegoen hor bakarrik. Hori sistema baten barruan zegoen. Eta ari hori, inguruan zeuden beste zenbait ariekin, txirikordatuta zegoen, edo batzutan korapilatuta, eta guk ikutu nahi genuen, mugitu nahi genuen, edo birposizionatu nahi genuen ari hori, era isolatuan eta horretara enfokatua bakarrik etzen posible. Inguruan zeuden beste horiek ikutu behar ziren horra iristeko, ari mataza bat zen sistema hori. Sistema hori nola eratu den? Esperientzien poderioz, badakizue, persona bakoitzak egiten du, bere ibilbidea, propioa, bakarra, errepika ezina gainera, persona hori erabat berezi egiten dutena. Eta persona horrentzako eta alboan dagoen personarentzako errezetak eta bideak ezin du berdina izan. Bakoitza bere sistema du. Eta talde bezala ere hor sistema badago eratua. Ez dakit, imagina ezazuen Rubiken kuboietako bat. Hor, alde batean egiten dugun aldaketa dakar beste aldeetan ere. Kubo hori ezin da egin, ezin da osatu osotasunaren ikuspegi bat izan gabe. Gure kasuan berdin, ezin genuen
hizkuntzaren ari hori ikutu osotasunaren sistema guztiaren ikuspegi bat izan gabe. Hori izan zen beste aurkikuntza bat, ikusten duzu aurkikuntza asko egin genitula. Zuetzako batuntzako evidenteak izango dira, baina guretzat aurkikuntzak izan ziren. Eta konturatu ginen, personari galdetzen genionean, modu oso generalean, zer sentitzen duzuzuk euskararekiko, edo zein da zure harremana euskararekin, aurrak oso azkarra dira, eta dadakite berehala zein den erantzun politikoki zuzena, guk entzune duguna, eta berera esaten dute, nik euskara maite dut, Euskal Herriko hizkuntza da, ez dugu hiltzeri nahi, euskaraz hitz egin behar dugu, baina gero benetan, ez da egiten. Hori baino sakonago joaten ginenean, azpian dagoen beste geruzaren batera iristen ginenean, ez beti, baina iristen ginenean, azaltzen ziren, lotxa ematen dit, edo inseguro xamar sentitzen naiz, eta badakit trakets xamar hitz egiten duela, eta alakok parre egingo dutela, edo horrelakoak agertzen dira. Eta horiek dira, erabileraren inguruan dauden beste ariak, ikutu behar direnak, eta horiek ikutzen ez ditugun bitartean, beste aldatzea ez da posible. Hori sentitzen duen aur bati, guk esatea, ez, egintzazu euskeraz mesedez, hemen egin behar duzu euskeraz egin behar delako, horrek ez dauka etorkizunik. Bueno, orduan garai hartan ere, gure artean ere, hone sortu zen horrelako egonezin bat, eta tensio ere sortu zen gure artean. Betiko bide ezagun eta seguru hori uzten denean, eta beste bide batean abiatzen zarenean, hain seguru ez dena, oso garbi ez dagona, non dinoragoa zen, horre sortzen du horrelako tensio puntu, ezta? Eta gure mai gainean askotara agertzen hasi zen galdera bat. Modu diferentetan formulatuta, baina galdera beti zen antzekoa. Eta zen, eta orain arte zertan aritu gara, ba? Eta dena gaizki egin aldugu orain arte. Edo orain arte egin dugunak ez altzuen bezertarako balio. Noski, hori etzen horrela. Guk horrelakoetan, azkenean, konparatzen genuen gure lantaldean mendizale talde bat egin, ezta? Denbora luzez, txindokirako bidean aritutako mendizale talde bat ginen, halako batean ja tontorrera iritsiak egundenak, eta oso gustora egun den goian. Eta eguraldi zoragarria, ikuspegi ere, hango biztak ere ikusgarriak, eta egindako bidea zer asko disfrutatzen genuen, eta jo begira ze zailtasun izan genuenan, eta nola gainditu genuen, eta beste, baina noski gure asmoa, gure helburua ezin zitekeen izan betirako txindoki tontorrean geratzea, han kanpaina denda jarri, edo txabola bat egin, eta iritsi gara hona, eta hemen geratzen gara. Txindokitik jetxi, eta beste mendi bat ikotzen hasi behar genuen, horretan ari gara orain, beste bide hori egiten. Baina konturatu gara ere, orain egiten ari garen bide horretan, erabiltzen ari garela, lehen txindokira egotzerakoan ikasi genuen ura. Beste modu batera erabiltzen ari gara, noski beste bide badelako eta beste mendi badelako, baina funtsean lehen ikasitakoa da. Eta konturatzen gara ere, txindokira igoz pagina, segurazki ez genula ikusiko eta ezagutuko orain egiten ari garen bide hau eta mendi hau. Eta honez ere ekarri digu guri, gure lantaldean honek ekarri digu kohesioa, ekarri digu malgutasuna, askoz konstienteagoa gara, aurren kasuan bezala, gure kasuan ere aldaketa behartua baldin bada, oso azaleko izango da, eta ez du asko iraungo. Benetan, sakoneko aldaketa nahi baldin badugu, horrek implikazio emozional handiagoa behar du, eta norberak hala erabakitako aldaketa izan behar du. Ikuspegi aldatu da, lehen persona, hemendik ikusten genuen bezala, orain, handik ikusten dugu. Eta hor, angelu aldaketa horrek ekarri duena izan da, lehen ikusten ez genituen zenbait ate, lehen sarrai erabili du norbaitek aurreko maininguruan, zenbait aukera agerian geratu ez ezkigula. Eta ez bakarrik aukerak, zenbait persona ere bai. Ze lehen baziren persona gurekin 5 egun pasatu eta gero ikusten ez genitunak. Zergatik ez genituen ikusten? Hain simpatikoak ez direlako, edo hain distiratxoak ez direlako, edo haiekin jaina doz ez gaudelako, edo X. Orain saiatzen gara, guztiengan atentzioa jartzen. Ados egon haiekin, ala ez den esan dizuet. Eta bueno, gurean zama erditik entzeak, zama ez bazkatu, nahaztu egin ditu gauza. Erabilera erditik entzeak, zama harintze bat izan da guretzat. Gu asko lasaio gari gara orain, ilusioa piztu da guregan, lehen baino lan gehiago egiten dugu, segurazki, baino gustorago, eta alde hortatik oso gustorago den. Eta ez dakit,
nik garbi ikusten dugu barnetik sistema bat osatzen dugun bezala, zuek ere sistema bat osatzen duzuela, zuen esperientzia, zuen uste, balioak eta bar eratu duzuela zuen sistema, eta elkarlana bultzatu beharko genukela, gure sistema, zuen sistemen artean, sinergia bultzatu behar direla, lagun laguntzeko gaudela, hori garbi izan ezazuen. Ondo zerka.